Ez dut ikusi, egia esana, aiatu hortez dut ikusi zen, ez dut oso ondo ikusi... Salto baino lehen, akatz txikiat izan duen ere ustez, eta denbora ona izan da, baina ustez pixatu behin. Zagoekin, zehazkizte denbora idena izan zen, egon segitzen eta uste nuen pixateu garra hori zingo zuela, baina, bueno, gero aiatu nahi zen denean, ikusi lehen denbora, eta esu. Sortzia horrekin ja esan dut, horrekin ideia bat zen. Nola esan da, ikusten zen duzu nubeziko gozta. Esan ez dakit, bakarri ba hori, negarra pixkat eta galdeko ber, esan euskera, ez dira zu, esan euskera, zieta, bai, no, hori, zen bat aldizan dut duzu, etxin duzu, hori buru, zen bat aldizan dut. Ba, bera, iaia unero, eta ni asko, klaro, txoi lortzea oso, txoi deskriptibela, eta bera, batzapa bea ni pixatzen duen, eta bihar igual lehen goldo, Baiaren kampeona olimpika izaten edo ez, noa ingo alde eta pixetan eta izan gualitz, noa ingo alde eta lo eta horrela iten eta bueno, bai, lortu dugu ez da, hasi que ez dakit noa ingo alde Hau ez da, hau da fritu Bueno, ba, kiroletan zariak ez daude, kiroletan da, ba, esforzo bat zari, lan asko, eta mentalidade, igabazteko, duan bai da, zariak, batzutan sorte txarra bat ima da, ez dira etortzen baina zirkoen ekin, baina aiatzen dira eta azken dira Eskerrik asko.